Kaixo, kaixo. Hola. Zer moduz, Daniel? Oso ongi nago, eta zer, Laura? A ber, dakat aitortza bat egiteko zuri. Aitormena? Bai, Abizki. aitortza, No, nola da aitormena? Ezakit. Zindagizut, ez dizudala... Ez dakitzu abestixa? Ez. Oso politxa, esker ez da Murcia. Zeinena? Ez dakit, de aitormena. Jarraitu. Aitana. Ez dakit, Bai. jarraitu. Bai, bueno, sin más, esan nahi zut, oso ongi hitz egiten dezula euskara, naiz eta arrasatekoa izan da, Eskerrik asko, jende asko sorprendidu diten da arrasatekoa nasenean. Batzeta dut, igual nasela Murziakoa. Edo como burlatakoa, edo... Zorain ja serio jarriko naiz, molestatzen nau, izugarri jende horrek, bai, dakala boterea esateko ongi hitz egiten dezula, edo bertako ez izateko ze ongi aritzen zea euskaraz, hombre. Esaten dozu zarela biktima Euskaldun berrien diskriminazioana? Bai, eske ni incluso deituko nioke, bueno, ez dut esango hitza porque ezin da, baina... Bai, baina ekizekin azten da. Bai, hori da. Eta ni bakarri esan edet, Euskalduna naizela ordaindu detelako pasta bat. Eta demora pila inbertitu detelako, beraz, ez dago aitortzarik, eta nik baitare eskatuko nuke mesez bi gauza. Euskal Herriko edabidei. Bat, Murtziakoa naiz denok dakigu ez da berrezkoa esatea erratu guztia ongitze egiten dutela euskara, porque badakit. Bi, nire abizena tildearekin da. Vale, nago, kokotaraino ikustea tilderik gabe. Vale, nik badakit, dagoela liburu bat, eta liburu horren daudela arau batzuk, eta nahi ez zuten guztia. Baina nire abizena, igual que Patxi, edo ezakit, edo Pep, ez da Patxi, da Pep, Guardiola da Pep Guardiola. Laura, re tildearekin, bale, eta ez ba ez zutenea jarri? Idazteko. Kristuneko apasionauta. Ez, eski abizenak molestatzen no. No, eta esan behar dut berdina, porque izenek ez dute arauak jarraitu beharrik, ez daukate beharrik daude exemptos, izen propioak, zuk deitu zenzakete zure alabat da eneriz, eta nek ez ditu araurik jarraitzen. Baina, niretzen az Danel, eta azentuazio arau guztiek ematen dute ulertzera nire izen azela Danel. Eta orduan, toki guztietan ez duzia Danel, dala izan bat ez dala existitzen. Orduan, zure barko berdinekin nau, bai. Vale, bai. Autodeterminaziorako eskubidea dakago, gure izenetan. Eskertzen dizut, zeudan nire borrokari badaki kalduta dagoela Euskal Herrian, baina lasai, lehendakari izango naiz, eta nire bizan izango da tildearekin. Zure Instagrama da erretildearekin. Bai, eta nire Twitterra ere bai, ezakit norbaitek behar badu laguntzaren bat, aber nolako den nire bizena, hor dakazoe iratzita, bale? Bueno, nire Instagrama da Danelicius, eta hitze duzti eta Danielicius, Danelikos... Eta zure bizena nolako da? Nire bizena da Pascual Esnia bezala. Eta edozein beste gauza irakurri dozu, edozein publikazioan, edo edozein artikulotan, edozein aldizkaritan, pertsona batek ez dago inondo bere lana. Hori nire bizena oso publikoa da, eta oso erraixa da, Pascual, como la leche y el cordero. Vale. Horixe da. Vale, pule bate, oso ongi. Eta horrek patrozinatzen du gure gaurko estu da. Honekin emango diogu sarrera gure urrengo gonbidatuari. Olako kristoneko rollo alegriakin. Espero du pozik egotea. Eta, bueno, txalobelo bat, inietze zarretari. Kaixo inizen modu! Hola! Qué fuerte, berriz hemen, egoten. Bai, gorputza jartzen. Gorputza jartzen, pila bat jartzen dugu gorputza egia Eta esan. zegoa pasau den, Maitia, zure gorputzarekin. Eskerrik asko, glaukomak abesti batekin zuen horrekin. Bai. Eskerrik asko. Barkatu pixkat, lento. Superalde nago, abesti horre superalde nago. Eskerrik asko. Bueno, proiektu honetan lantzen dugu beldurra, kojonia eta malrollismoa. Kojonauta zaude? Bai, da, justo gauza bat, como super zaurgarri. Toki batean egotea ez dakizuna, ze pasako den para nada. Bueno, ondo, zaurgarritasuna guztiz, gorroto ez zaurgarritasuna, beldurra batei zaurgarritasunak. No será verdad, beira. Bai, bueno. Vale. Atera behar dugu kaldera honetatik beldur bat, orduan, zein nahiko zenuke ateratzea, edo zein ez nahiko zenuke ateratzea? Elitzadake gustatuko egia san eriotza. Hori eginda da. Lasai. Hori eginda da. Bai, vale, libre nago. Vale. De hecho, azken Jatera da gonbidatua incluso zarenez. publiko egin denetako ba. Bai.
Nire laguna Eta eta super ez gaizki. ikusi nire programa. Gauza, bai ikusi ditut batzuk, baina azken aldian abin, lokite. Lagunarteko disponibilidadia be ez da atera behar. Así que lasai egon apagatxik. Aterako dugu, sare azkenengo gonbidatu, así que azkenengo papeltxua da. Eta ezin dut zinetxi hau horrela eman izana, baino da zaurgarritasuna. Ez da gira. Benetan? Ez zingu zen abizauta, Enekin, baina jurau, Benetan, enekin ezer. Ez zinuten abizauta, beira, kontua sus letras. Zaurgarritasuna, wow. Esan beharra daukat, ez naukola hitz hau entzunda inoiztik. Ointxe bertan ezagutu dut. Ostras. Nola definituko zenuke zaurgarritasuna, jodete? Ba, uste dut, zaurgarritasuna dagola oso lotuta, uste dut, plaza publikoarekin edo sozializazioarekin, hortik asko du, ez aurkeztetik, ba, ahul edo accesible min batzu jasotzeko, como zurruntasunaren kontrako bezala, igual, zaurgarritasuna. Zurruntasunaren aurkakoa guztetan jat mordo bat. Bale. Esango zenuke pertsona zurrun edo zaurgarri bat zarela. Esango nuke, osea, claro, suporatzen da esango nukela, hobeto zaurgarri, porque ez dugu gure aiten antzauki nahi, superondo, nire aita, baina, uste zurrunagoa naizela, zaurgarri baino, eske, justo kasualitatea, gure lagun eta pixukide izarrekin arintzen pixkat, hola, zeleroi baten prestatzen, eta esan dit, esketzera inoiz, ez dezu inoiz permititzen zure buruari, ez dezu inoiz permititzen zaurgarri aurkeztea, justo pasa duela ordu erdi, Eta uste dut, naizela aurkezen zaurgarri, ia gehienetan, beti zurruntasunetik gehiago harremantzen naizela eta seriotasunetik. Jarribinaz pixka bat astuna, baina ez dozu uste onartzia publikoan, ez dozula zaurgarritasuna onartzen zure bizitzan zaurgarriagoa dela etortzia ona baino eta esatia, noinaz oso kontaktuan nau nire mozinuekin. Ja, bai, gero kontua da, nik nola uste dudan sozializatu bar naizela eta sozializatu bar dudala hau eta askotan egiten detarik eta zaurgarritasunetik, ez da zer pasatzen, mediokriadetik, no? Baina gero badakit nire harreman eredua eta seguraski hau da gizonekin harremantzeko trauma batetik edo ez ikustetik edo inork ez ikusteko ni, toki batetik harremantzeko, pixkat igual boteretik ere harremantzeko estrategia bat izan daiteke hau, tope esporitzen hemen nire burua, orduan, zurrunagoa naiz, zaurgarri baino, totalmente. Laura, zuzuduna basara? Ea zurruna naizen? Bai. Nik uste baietz. Baina besteko ere bai. No, beti da, nik inor ez da zurruna por gusto. Ez. Bai, Oso gainera, bai. Eta niz, claro, zaurgarritasun hau, ni sentimentu horretan moldatzen naiz fatal. Aurrekotan, esan dut askotan, haserrean oso ongi moldatzen naizela, baina, sentimentu honetan fatal, eta gaizki egiten dut beti. Eta beti jartzen naiz gogorra, jendearen kontra, normalean, zuak ezu, ni beti nago kontra, mundu guztiaren kontra. Oien eskamutikos, gelditu behar dut sekuan, elkardizketa, porque ez dugu kontuan hartu gure jende maitea, gure kaleko jendea, non ni aztenago, gaztean iritzia ikusten eta kontrastatzen, eta jo naiz, berriz ere Gasteizko Unibertsitatea, ea gazteek beldurra dieten ala ez zaurigarritasunari eta vulnerabilitateari ikusteko. Así que, bardura, galdeketa, Gasteiz txioka. Kaixo, berriz ere, eskerrik asko Daniel pasu emategatik, Daniel naiz eta Gasteizko kampusera etorri naiz, ea gazteok ze iritzi daukaten zaurgarritasunaren inguruan. Zaurituko diet, espero dut esetz. Kaixo, egunan, maitiok zeizen dakatzute? Irati, Uxue, Ane. Irati Uxuetan, aipatzen baet hitz bat ezagutzen dezuten ala ez, zaurgarritasuna. Hori ez dut ezagutzen. Gazteleraz, vulnerabilidad. Bai. Hori bai. No definituko zenuke vulnerabilitatea edo zaurgarritasuna? Bale, beste pertsonen iritziekiko sentsibilitatea izatea edo beste pertsonen iritziak edo kanpoko gauzak zugan eragin handia izatea edo. Gazteek uste duzute haien emozioekiko beldurra dutela edo emozioak erakustian beldurra dutela? Bai, azkenean, zuk nola zauzen azkenean
jendeak pentsaten dago zuta, ez da... Osa, azkenan horrek aurreritziak da, sortzen da, usta. Eta uste dut, jendeak nahiago deuela, bere emozioak pribatasunean mantentzea eta ez partekatzea besteekin. Bai, besteek izango dagoenagatik eta beldurregatik. Bai, en general nik uste baietz. Zehazegatik? Pues, badirelko izagon haunitz, eta ingurunik uste delko jende haunitz bat jula problema, pues bere emoziuk, sentimentuk, eta en general beraien momentun pasatzen adiri dena transmititzeik area ematen diotena. Nahiago zu intimitate bat bezala. Esango zenuke gaur egun generalean gazteok kontaktuan gaudela gure emozioekin eta gure vulnerabilidadearekin eta badakigula komo baloratzen zerk egiten digun mina eta zagatik. Uste dut pausuak egin ditugula aurreruntz, adibidez, psikologia eta hori azkenanean normalizatuago daudelako, orduan bai uste dut errekurtso gehiago ditugula gauza horiek aurkitzeko eta kontziente izateko, baina uste dut oraindik lan egin behar dugula, vulnerabilitatea batzutan ez dagoelako oso ondo ikusita. Esango zenukete zeuek saia dekatzutela zeuen emozioak erakustea? Edo erlazio on bat dekatzute zeuen emozioekin? A ber, nien ziz, ez naz, normalean sentimentuak eta dirazteko, baina txarto nagoenean eta esaten dut eta problema barik, baina no soy de eso. Niri hasiera batetan, da purbet, egiten zaitzaia hitzitea be, baina ez dakit, depende nogaz aldozun hitzein gurasoekaz edo lagunekaz, azkenean norbaitegaz alko duzu hitzein, eta azkenean dauz gauza batzuk kostaten zaila gehiago hitzeitea, baina beste batzuk problema barik aldote zelain. Uste duzu ez normala baino, ohikoa dela norbaitek sentitzea bere sentipenak biluzten edo erakusten ari dela pertsona bati eta honen ostean como rechazo bat notatzea en plan de... Bai, guztiz. Nik uste dut hori dela gauza bat, adibidez, harreman bat asterakoan zure lagunekin edo gauza horiekin adibidez, ez bazara zuk erakusten zure burua, zaren bezalakoa, vulnerablea edo horrelakoa, gero denborarekin zailagoa izango da vulnerabilitate hori erakustea, horregatik zuk izan duzun, azkenean sentituko duzu, agian pisu handiegia jartzen ari zarela, edo zure preokupazioak edo ez daukatela garrantzirik, eta beste pertsonak pentsatuko duela, pertsona hau super exagerada da, edo ez dakit zer, orduan, horregatik uste dut oso garrantzitsua dela hasieratik, erakustea zure, depende pertsonarekin vulnerabilitatea erakustea ez da zeo zer erraza. Orduan, beste pertsonak ez badizu segurtasun sentimendu hori ematen, ez duzu egingo. Ni, ez zit pasatu inoiz, kontatzia eta retxaz hori jasotzea, baina ez dutelko hori beldurragatik ez dut kontatzen, ez dakitelko bertzik nola reakzionatu behar duten. Euko zenuke aholkuren bat gure ikuslientzako generalean haien zaurgarritasuna hobeto kudeatzeko? Eskenik oso txarto kudeatzen dut. Orduan ez naz eroso sentitzen gomendioak ematen nik ez ditu delako erabiltzen. Beira vulnerable, Bai, kasu horretan bai. Pues arrautzia persona badakizuna egomar direna zure ondun edozin gauztako, eta baita ere zu egomarra zara pres, pues beldur horreri aurre iteko baita ere azkenin. Eta bain gaztien iritzia kontuan hartuta, jarraitu geike, haien izanian hitz egiten. Superondo. Porque hori da gure lana, jakitea gaztiek orokorrean beldurra diotela, ala ez, zaurgarri, esan biot gaizki, konstantemente. Uste dozute, generalian, como beldurra ematen dauela vulnerabilidadeak? Bai, konstante. Vulnerable itzaren como ezaugarri bat da, en plan. Niri gustatuko litzaike agian definitzea. Ea aldegun definitu, ezakit zaurgarritasun bat azterketa baten aurrean ez da zaurgarritasun bat bilera batean edo kuadrillarekin. No, baina nik uste dut emozinua dela. En plan, zure defentsak igotzea gogoarazten dizun emozinua. En plan, esan hemen ez nau ziur, batzutan emuten da kontekstu akademikoan, batzutan emuten da lagunekin, batzutan emuten da familian, emuten da harremanetan. Uste alde zute posible dela, edo igual gombidatu egaldatuko dioz. Bai. Kaixo inongi etorri gure Kaixo, podcastera. Esango zenuke zure harremanen ze portzentaitan zerala zu benetakoa eta zerala como
barrutik emozioekin kontaktuan, eta ze portzentaitan zaude como defentsan guardia. Ja, bitu nik hemen definituko nituzke bi plano, izan daiteke bat, plano emozional edo emozioaren planoa, zen emozioak emozio dira eta gertatzen dira eta horrela pertsibitzen ditugu, eta gero beste planoa da emozioiek nola materializatzen diren, ez? Eta ze kanalen bitartez. Orduan, bai, nik uste zaurgarritasunaren emozioarekin naiz eta ez dudan aurkeztu nahi, ez dudan nire buru aurkeztu nahi zaugarren moduan, bai kapazagoa naiz konektatzeko emozio horrekin, adibidez lehen oipatu duzu haserrea, niri konflikto atze gustatzen, nahiko beldur diot, denbora guztianet konflikto horik ez pasatzea, haserrerik ez egotea, eta pixkat gero uste atakatzen dudala, baina beldurra diot, ez dut nahi konfliktoak pasatzerik, baina zaurgarritasunarekin uste naiz eta ez dudan zaurgarria aurkeztu nahi, kapaza naizela sentimendu horrekin egoteko, edo pertsibitzen sentimendu hori zaurgarritasun horrena. Baina gero, materializatzeko garaian, hau da, emozio horrek ze forma hartzen duen, edo nik nola gorpuzten dudan, uste dut familiarekin zurruntasunetik harremantzen naizela gehiago, uste dut nire inguruko emakume sexu genero disidentekin kapazagoa naizela zaurgarri aurkezteko, eta gizonekin zurruntasunetik. Zein duda, zurruntasunetik, baina nik uste ere kontraekintza bezala ez razionalki, ez kontzienteki, baina normalean gizonak, imaginatu irudikatu gure aitak, ez? Zentasunean gizonak nahi bezu esan ambito generalian edo como harremanetan? Como ez harreman afektibo sexualetan, orokorretan. Zure gizonen percepzioa. Nire gizonekiko harrematzerakoan, bai, porque nire gizonekin harreman afektibo sexualak, well. Bueno, hori beste podcast. Bai, bai, osea, eta maskulinitateak hori du, ez? Como harremantzea, gizonak harremantzen direla, zaurgarri ez izatetik eta zurruntasunetik. Eta es un aburrimiento, es un auténtico aburrimiento, Osea, seriotasuna eta zurruntasuna, ni batzutan ikusi ditut peña bat hortik harremantzen, eta esatezu, peña aburridísima, super aspergarria da. Ikuste como hiru gai. Bai, orduan, naiz eta identifikatzen duan hori maskulinitatetik eta hortik desbinkulatzeko saiakera etengabe batean nagoen hontan, eta gainer uste dut banagola, kasi, oso desbinkulatuta, edo nahiko desbinkulatuta, bai, naiz eta gustatu ez, gizonekin bai usteetan eramantzen naizela zurruntasunetik, edo nik nire burua intxeguritatean kokatzen dudanean, ere ekiditen dut zaurgarritasuna, ez da, como lako, pues orain, super semblante serio batukiko dut, eta hortik utxiko diot, eukidezakedan intxeguritate edo beldur bati. Bai. Eta sentimendu guzti honen barruan, nunko gatzen da performance? Justo. Gizulara esan marunan nintxe bertan performance hitzata esan dut, urrengorako gordeko dut. Bai, ole! Bai. Gauzatute burmuin berdina. Te imaginas? Denbora asko basatzen dugu karrekin, edo izango da. Bien artean, sumatzen dozute burmuin bat. Bai, totalmente. Hori ez dakit positiba. Ez da faltaik, bai. Ja, totalmente reducides. Bueno, performanceak du pila bat, asko. Dena da, gauza asko dira performancea, Osea, performancea ere ridikulizatu izan da, eta lotu da batez ere performancea como exagerazioarekin eta subalternidadearen gauza batzuekin, ¿no? Como la performance, lo drag, lo exagerado, lo excéntrico, ez? Gauza guzti horiek. No, jogurina borobak dio, munduan ez dao hain mozorro popularrik como un traje y una corbata. Bai, eske totalmente. Eta orduan, gure jarrera asko daukate performanceetik, baina ez da performance razional bat, osea, generoa performance bat da, eta hori argi dago, orduan pila bat du performanceetik, pila bat. Kostatzen dena identifikatzen da, noiz egiten dezun hori razionalki edo noiz den modu automatikoan, porque gehienetan modu automatikoan aktibatzen dela esango nuke. Bai, nik ere. De hecho, esan behar nuke, inbiot pixka trauma dumpin uste dela podcast honetarako oso egokia egitea, baina nik nire bizitzako etapa baten zaurgarritasuna guztiz baztertu nuen eta guztiz barrura sartu nuen, porque izan nintzen biktima pixka bat, como autolaguntza ideia kutre honeina de, no, ez bozu gure ez datu efektetan, eta berdin da, eta zuk erabaki zaike zure destinua, dola? Eta uste dut,
zaurgarritasunetik ez harremantzerakoan, ez dezir, gure benetako emozioekin kontaktua galtzerakoan, gelditzen den beste guztia, dala performance. Da akto bat, da impostatutako aktitude bat, non zuzabitz zure emozioak alde batera uzten. Orduan, impostatutako aktitude hau, edo, performance hau, izan leike, travesti bat izatia eta kristoneko disfrazauta edo kristoneko exagerauta egotia esan nahi nuen eta kristoneko gauza artistiko bat egin, edo simplemente zure bizitzan zehar lanera fatia irrifarre batekin kristo batein jasarezenian. Bai. Orduan da aktuazio bat. Bai, niri hor sortzen zaidan zalantzan diena edo, bueno, ezakit hausnarketa dala, noiz egiten ari naizen gehiago performance. Adibidez, haserre nagonean, sentsible nagonean, ze ni ezagutzen ere burua, zaurgarritasun horren barruan, baitare erabiltzen dugu batzutan lagunekin, zuk esan duzu lagunekin, bai naiz gehiago, edo hitz egiten de gehiago gai honen inguruan, eta nire zarantza da lagunekin zaurgarri nagonean, da baitare performance bat, eske ezakit definitzen osongi, nun hasten da nire performance, eta nun nez, porque nire haserrea batzutan benetakoa da. Eta ez da inbeste performance. No, por supuesto, ez ez. Osea, zaurgarritasuna ez da beti como besarkadak eta malkuak eta muxuak. Zaurgarritasuna beba izan lehik esatia kokoteraino nauzutaz, baina ez dut como benetas bihotzaz. Bai, hortaz itzein nahi detere bai. En plan, itxoin, Bai. Ez da minaguen, niri kostetan jat izugarri azarretzia. Eta kostetan jat, porque uste dut azarratzeak jartzen zaitxuela posizio super vulnerable baten. Porque nik ointxe bat esaten batzut, nau molestatzen hau mordo bat indozun hori, janaz la molesta. En plan, badakitzu, zuk nabil konseditzen zeuri ni molestatzeko botere hau. Bueno, eske, berdin jat, nik uste sensibilitate handiagoa erakusten aizea, esaten duzunean benetan sepetzatzen duzu zerbaiten inguruan. Eta inbeste kostetan bajat azarretzia, seguruenik, portzentai bat dela, ez dizu dela nahi, como boterea esateko, no, mina indidazu. No, ez duztazu egin minik berdin jat. Zia, máximo pasibo-agresiba. Baina, azarretuta ez. Ni haserrean ere, orain, igual zerbait galtu nahi zune, baina ni haserrean ere ikusten naiz zaurgarri, baina pertsibitzen duelako, uste duelako kontroletik kanpo egongo naizela. Ez haserretuko naizelako pila bat, zen uste oso gutxitan ni haserretu nahi, haserretzen naiz pila bat. Orokorrean, naiz gehiagi haserretzen, edo bai haserretzen naiz, baina ez dut gehiagi performatzen estetikoki haserrea. Baina bai haserretzeak emateit beldurra zentzen dudalako momentu baten nire emozionalidadea kontroletik aterako ez dela niri, eta ikusiko naiz zaurgarri, eta ardun arduratuko naiz beste pertsonak usteko duelako esan dudala zerbait, igual ez nuen asan nahi, eta bai, haserrea bai lotzen dut nik ere zaurgarritasunarekin. Ez are ondo mugiruten konfliktuan, ni beste. Ez. Eta gero uste, dakidala ondo ekiten horri, baina ez. Baita, ez dozu esan gura zerbait gero damutzeko. Bai. Edo ez dozu gelditzu nahi como de loka. Exactamente, bai. Beldurra badau hemen, Badau tema. Nik uste baiet. Eta zuei nik uste dut hau mundu guztiari gertatzen zaiona, baina niri psikologoak erantzunak ez dian ez ematen, pues nik aldetzen diot jendeari. Psikologoak ez dago ez ere iten. Hitz egiten dozun bakoitzian zure psikologa da, esan duzta tontian azela, edo esan duzta hau gaizkito. Ez dago ez ere iten. Ez, behar den norbaiko gorra izatean erekin. Bai, eta orain astu zaiz esan behar nun. Ai, barkatu. Ez, asai. Zaurgarri. Bai, ez, baina astu zait, aseke, ez da, pasako... Urrengo galdera. Bai, urrengo galdera. Zure psikologak zesan zeinun? Ez detela gogoratzen, orain. Bueno, pues nada. Orain gutxi narzisista naizela. Onartu ezakegu. Nik onartzen dut, eta... Baina pixkatere. Ni naizela edo zuzarela. Biogerala! Bai, onartzen dut toki ezberdinetatik, forma ezberdinetan gertatzen zaigu. Ez da kanal berdinetik ematen, baina bai. Nik esalko gauza bat ikasi deten hainikin, eta hau eskerrak emango izu publikokin. Dela, diferentzia hori egitea, depende nundik.
Ez, porque batzutan hitz egiten dugu sentimendutaz eta sentimenduak eta badirudi haserrea dela beti berdina edo tristura dela beti berdina edo berdin zait eta ez, oso importantea da identifikatzea nondik eraikitzen dien sentimendu horiek eta batez ere nola proiektatzen dira eta hori ikasi ez zurekin eta eskertzen dizu. Oso ondo, eske ni naiz zure psikologa. Te imaginas? Hori da, benetakoa. Agian bai, Ez joan hortik etzen esateko ni zure psikologa naiz. Narcisista, venga, berriro. Oye, te imaginas. galdetu nahi dizuet, oin hau esan dazutela, ez dozute uste dagoela arazo bat dela zaurgarritasunaren instrumentalizazioa, biktima papera gehiagi guztetian horbaite? Ezin dut biktimekin. Eske hau, de hecho, esan dugu orain dela ordu bat. Ezin dut biktimistekin. Ezin dut biktimekin. No, baino, nun da umarra, porque nik esaten bot, ei, maitxea, hemen dik mesedaz ez fan, porque mina ite ustazu. Baino, hau erabiltzen bot, como ni pertsona irresponsable bat izateko, edo como beste pertsona batei mina iteko, hor distin zeino bat da. Biktimistek, eske gainera useintzen ditut, bueno, lehenengo kolpean. Eta hau da, como escenario klasiko hau, non bikote baten azarretzen zae, eta zure nobixuak edo nobixiak esaten zu, jo, eske mina asko egiten, zabitz, esati arren nik zein jodan gaizki. Jo, baina eske ez esan hori, ez como zuk egin jozu, gilipollas. Bai, eta eske nik uste hor ezberdintasuna izan daiteke pertsona horrek verbalizatzerako orduan zein helburu duen. Eta horrek aldatzen du, zen... eta berriz igual da, nundik hori, baina, karo, zuk de bapatean, zaurgarritasuna aurkeztu nahi baiazu esateko, hau pasatzen ari zait, eta ez nago ondo, eta nahi sozializatu, eta de hecho gaizki nago, baina, zuk proiektatu nahi dezunean, bestearekiko posizio batetik edo min egin nahi badiozu, zuk zure biktima izate hori modu identitarioan bizitzen baldin badezu eta hortik harremantzen baldin bazera, hori ez da zaurgarritasuna, botere bat ezartzen ari zerrelako bestearekiko, pixkat desarmatzen dezulako, ari zerrelako refortzatzen edo behintzat ulertzera ematen, berak igual ardura motaren bat eukidezakela zure minean, eta hori uste nahiko mingarria izan dekela beste pertsonarekiko. Munchausen emozional. Ez, eta harremanak eraikitzea espektatibetik ere bai oso arriskutsua da. Ze gertatzen dira olako gauzak ere bai. Eske nik uste nun zuk egin behar zenun edo, adibidez, lagunekin. Eske nik uste nun deituko zintu, jo que se, juteko aditzori, ezakidana zein den. Bueno, aditzori, bai. Eta justo hasieran esan dut oso ongi hitz egiten dutela euskara bat, dirudi ez. Baina, bueno. Ondikan murtziakoa zara. Ez, baina hori, en plan, eske zuk deitu behar... Ninduzu. Bueno, bai, ninduzun. Ole, euskeraz badakigu. Apartzeko, edo plan bat egiteko, eta hori, espektatibako sortzea, en plan, eske, ezea konportatu nik espero nun moduan. Eske, hola, ezin dia eraiki harremana. Nik horri ditzeotzat el contrato de novio. Porque badakiz dagoela diskurso bat superderechista incel de mierda dela, noin kontratuak sinatu bidela, horretaz ez noia. Baina nire harremanetan, bai sexoafektiboetan, bai bestietan, aurkitzen dut batzutan, badazela como ardura arketipiko batzuk. En plan, hau egin behazu, hau egiten dutelako lagunek, edo hau egiten dutelako nobixuek. Eta, como nik ez dut onartu baldintzarik, laguntasunaren inguruan, ez harremanen inguruan, ninaz pertsona independiente bat, ez dau eskuliburu bat esateko lagunonak zeitzen daben, no me toques la polla. Horregaitik, ez daude baldintzak arle honetatik uste dut. Ez, gero bitu, dena den naizetan eri beldurra ematen didan zaurgarritasunak edo ni zaurgarri aurkezte naizen momentu horrek, aldi berean, baloratzen dut modu positiboan norbait nirekin zaurgarri aurkeztu baldin bada. Eta izu inoiz pasatzen bakarrik bazkaltzera jun eta bapatean presioa edo tentsioa bazkaltzen ari zelako bakarrik. Baina kontrara ikusiko bazen zure adin bereko pertsona bakarrik bazkaltzen, nik pentsatuko nuke. Jose ondo bakarrik bazkaltzen ari dela, ez? Zaurgarritasunarekin pixkat berdina pasatzen zaita da, nik baloratu egiten dut modu positiboan eta usteet intimitate bat ezartzen duela beste pertsonak zurekiko zaurgarritasun egoera bat aurkezten dizunean. Eta aldi berean, zergatik nik ez diot hori permititzen nire buruari, naiz eta espazio seguru batean nagoen, eta nik hori egitet irakurketa hori eskotan, nik baloratzen badet inkluso, eta gainera ezartzen badu, afektoa indartu egiten badu,
zergatik naiz aurkezten edo pentsatzen dut, noiz egingo etarik eta zaurgarra aurkezteko momenturen baten, eta uste hori erabaki badela, eta noizet erabaki bar dudala, noiz aurkeztu zaurgarri. Orain dakit emoziori bizitzen, orain batzutan eskertzen dut esaten, jazta zaurgarren nago, batez ere, mañaneoen ondorin niri zaurgarritasuna sartzen zaik. Hori da zaurgarritasun kimikoa. Wow. Totalmente, kimikadaren hori, jazta, como prozesu kimikoak dira. Bai, hori beste asunto da, bai. Beste asunto bada, bai, guztiz. Baina, bueno, hori usten diote, baina horrege zaurgarritasuna asko disparatzen zait, eta orain ikasiet egoten zaurgarritasunean, zen bestela borrokatu egiten nuen horren kontra, zaurgarritasun edo zaurgarri ez sentitze horren kontra lehia bat egiten nuen, eta orain badakit egoten, baina erabaki egin barret, uste, aurrera begirako nire erabaki bat bai izan daitekela, noiz aurkeztu bar naizen batzuetan zaurgarri. Aldetu nahi dizun. Esan dezu hasieran daukagula como moral bikoitz zaude, ni ez dut ireki nahi nire como zaurgarritasuna beste pertsona batengan por no quedar de ridícula, baina gero beste pertsona batek egiten duenean nik ez dut uste bera ridícula danik. Ziur, porque zuk ez dozu uste, baina uste dozu generalian jendia gaztiok ondo ekipauta gauzela zaurgarritasuna genuarekin lidiatzeko. Ez decir, ze baldintzatan pertsona bat como ireki daiteke zure aurrean eta hori egokia izan, porque badago beste fenomeno bat, deitzen dela love bombing, uste dut, non nik ezagutu zaitxut duela bi aste, eman ditugu 3 musu, eta kontatzen ditzut, 4 urtekin sufriron hauela kristoneko movida, eta horrek kreatzen dau kristoneko binkulo bat, porque egiten zaitxut kasi arduradun nire mierdena. Orduan, esango zenuke badagoela kontekstu egoki bat zaurgarritasun hori erakusteko, porque ez gara egon behar bebai en busca de la oportunidad. Bai. Intimitateakin lotuta da. Bai, nik uste, eta da feminismo, oza, espazio feminista bat. Metele, desarrolla. Bai, uste dela hori espazioa. Nun benetan izan daiteke aukerak ematen dituena zaintzeko beintza zaurgarritasun hori. Eta esan dezun, termino horren ondoren, nik ere dago beste fenomeno bat dela nobien, ez, heterosexualak diren nobien fenomenoa, ez, nun zaurgarritasuna nun dagoen aserre bat beraien mutilek daukaten zaurgarritasunaren disforiarekiko da batean, niari naiz jaten zure mierda pila bat, aurkeztu zera zaurgarri moduren batean, eta ondo dago zaurgarri aurkeztea, baina batean gero kaleko performance horren autoritateak seriotasun horrek sari bat ematen dizu sozialki, porque eske gainera arrakastatik harremantzen zera, eta hor, bai, amorru hori ez, como zure nobioaren performance disforik horrena, de intimitatean zer eta kanpoan zer, hori bai izan da, pues, askoren bibentzia eta amorrua, eta hori bai dela disforia de género. Hemen, aprobetxatuko diskurtso hau, esateko, uste, emakume heterosexualok, eta sartzen naiz saku horretan hori proiektatzen dut, kriston lana dakagula horre egiteko, eta batzutan ez diogula gure buruari galdetzen, zeba onartzen nahi garan gauza batzuk harreman batean, edo nobio batekin, edo rollo batekin, eta como diskurtso feminista eta harreman sanuak eta guzti hori ikasita dakagula, baina gero gure etxean, gure nobiarekin, gure ligarekin edo dena delakoa jarraitzen dugu erreproduzitzen eta barkatu baina tresnak ditugu hori gelditzeko, kontua da, ez degula gelditzen, ez degulako nahi. Ze tresnak ditugu, diskurtsoa dakagu, testingurua dakagu, ingurua dakagu, eta ez baigu gelditzen da ez degulako nahi. Beraz, aprobetxatu nahi dut, emakume hetero guzti horiei esateko... Mozuzen bikotearekin. Bai, utzi zure nobioa. Divorziate. Eta planteatu gauzak, eta zuk esan dezu, bakarri bazkaltzea eta bar, bitu, esan nun bakardadearen episodioan. Ikasten da, eta hasi behar dugu ikasten gure buruarekin egoten, baina baita ere sentimentuak identifikatzen, eta berriro ere nondik ateratzen dira eta nondik proiektatzen ditugun. Eta orduan, hau aprobetxatuko dut, ze biak zaete, ni baino ezagunagoak, eta galdetu naiz dizuet, nora amatzue ikusgarritasunetik zaurgarritasuna. Hau da,
jendea kaletik begiratuko du, oza, ni baita ere begiratzen daute, oza, esan, baina bare garaian gorda nintzerako orain ez dakit. Orain ipurdia dakarako ez dakit. Baina, badakizu, mitiko sartza leku batean eta mundu guztian giratza eta jakitean hor zaren. Bai, badakit. Bai. Leku horietan edo espazio horietan nola eramaten da zaurgarritasuna. Fatal, gracias. Hasi nahi desu maitea? Ez, a ber, eske, claro, ni ezagutzen haute 5 pertsone guztira igual. Ez, baina esposizioa, bai, hori da, bai, hemen ez dut egingo ere como falso humiltasun bat, hori esan behar nuen. Ez zaren normativa. Bai, nik uste, depende begira da horiek zer esan nahi duten, osea, como inkomoditate batera egiten badiate, pues gaizki, evidentemente, baina gero egia da momenturen baten eta igual da zurruntasunak dakarrelako arrakastatik harremantzeko behar bat, edo nire gustatzen zaita aitortza bat egite dizutenean, edo esate dizutenean estimatzen dutela zuk esandako zerbait, edo zuk egindako zerbait, eta nik hori bastante eskertzen dut. Egia da, noizbait, bai sentitu dudala, plaza publikoan egoteagatik, eta nik beti nahet, como, benasan, eta esplizitatu, eta bai sentitu dudala, zaurgarritasun bat, esaten dudalako, ostras, batean nire intzemen sozializatzen espazio intimo batean, baina jendeak ikusten du, eta gero batean jendea datorrenean, igual eskrentzera hau edo be, edo atzutan pasatzen zait, batean, ezakin nun esan zen uno hau, que bueno, tani pentsatu, ostras, hau esan nun. Ze beste gauza esan ditut, uste, ni nahiko pertsona kontrolelako joera daukat, eta kasi beti memoriasuna daukat, beti guatzen ez guztiaz, beti kontrola orduan, esatet, bale, pila bat ez zait eskapatuko. Igual tipuak ez hauen ondo entzun, Ja, ez, bai. Nik uste nun, bueno, arrakastatik harremantze horrek, pues, bai izan zitekela niretza satisfaktorioa, baina momentu batzutan bai ikusien dire burua zaurgarri batean, pues de repente hau esan zenun, eta hau zeuna hau, eta esaten, pues ez dakit, ja, zer esan nuen, eta aia mata, ze impactu kidu honek, ez? Baina, bueno, egia da, ez diala gehiagira egiten, porque, a ber, oso gutxitan, como, a ver, ez oso pertsona ezagun bat, sabes? Orduan, ez dut eukiolako episodiorik, nun, zuk esposizioa handiago bat ukidezu, adibidez, estatu mailako esposizio batek suposatzen dut hartzaile perfila ere aldatzen duela. No, ora matan, ni konturatu naiz oso askar saltatzen dudala, zurruntasun baino absolutura. Nik uste dut datorrela nire aitxaren influenziagatik, nire aitxak behin eban sustan gauza bat oso berezitza zela, ni Erasmusaren oianean, oparitxu zizkidan eguzkitxako betorreko batzuk. Vale, zenbat urte dituzu? Zenbat urte? Hogeta bost. Vale. No pasa nada. Guaino da este agua. Erasmusera fanintzenean nire aitxak oparitxu zizkidan eguzkitako betorreko batzuk. Eta esan nion, en plan, Parixera, no? Ja, en plan, ez dugu eguzki asko egitasun zuten. Geizten zarenean abioitik, porque esan nik hartzen nagoen lehenengo abioia, geizten zarenean aireportutik ateratzen zaren arte, jarri betoberreko honek, porque daukotzu pardilloa aurpegixa eta lapurtu ingotzute. Ta jarri nitxun, ta fan nintzan, ta uste dut, hemendik eta beste hainbat lekzioetatik ikasi dudala eskerrik asko, eta oso defentsa mekanismo positibua ez, baino efektibua bai, dela como guztiz istea en banda emozionalitateari. Nire pertsona publikoaren alderdi oso nagusi bat da, oso antipatikoan ezela. Nire jarraitzaileek hitz egin doztienean ez dut erantzun duela gutxi, esan nauen hau beste programa baten, porque programa askotan dago, vale? Eta zaurgarritasunekin kristoneko lotura dauka, dala ni oso zaurgarri eta oso lekuzkanpo sentitzen naizela arrakasta honetatik, nik, joder, arrakasta, que palabro, betidanik desigra izan nuen como apresiazio honetatik, eta orduan konstruiduet como kristoneko muraia, esateko, no, niri ez ukitu, ez galdetu, ez jati inporta utzi dakian, jarraitu interneten, eta eman dirua, baina ja ez da. Eta hau ez da batere genuinua, baina da nik erabili dudan mekanismo bat. Eta berdina gertatzen zen, bestegunean joan beharra izan nintzen autobus baten erdi dragean, porque dragean ni joan bolo batetik bestera,
eta ez nintzen desmakillau, eta noian normal jantzita, baina aurpegisakin pintauta, eta konturatu nintzen, noiala kristoneko mala hostia aurpegisakin kaletik, porque da como nire mekanismo automatikoa zaurgarritasunaren aurrean. Ta nire itxako esaten zuzten, en plan, ni oso onanaz, baina kaletik noia mala hostia aurpegisakin, porque jendiak esaitxu basiletan. Ta da como mesu bat efektibua. Ez positibua, baina efektibua. Bai, nik pila bat egiteta adibidez, normalean sozializatzen naizenean como espektro ez bitar edo trans baten, dela... Sozializatzen zu espektroa bezala. Bai, eske hau beste debate bada, identitatea, subjetibidadeak, bueno, hau beste debate bada, espektro transa ulertuta, bueno, cis eta transen arteko dikotomia, ez dela horren zurruna eta esentzialista, hori beste debate bat. Bai, kristona eta mosten fanbigare, bai. Así que, bai. Baina normalean, pues ni nahiago sozializatu, como edo transgenerismoan, eta ez bitartasun batean, eta naiz eta gero batzutan supervivientziagatik egiten dutan maskulinizazio prozesu bat, hori bai dela drag, eta bai, bueno, eta hor nik bai ikusten dut nire gorpuzkera aldatzen dela asko performancearen alde. Osa, adibidez, buru altxatzen dut pila bat hor, nabaritzen dut, juten naiz ematen pausu super handiak eta fuerteak bezala, eta mugitzen naiz asko kaletik. Osea, nabaritzen dut hor nire gorputza bai agertzen dela, eta hori da zaurgarritasun egoera baten aurrean aurkitzen naizenean, baina badaukat, bai, totalmente, osea, esan dezunetik, bai, nire pasatzen zait, bai. Ni hemen aprobetxatuko dut pertsona bezala eramaten duna gonak eta soinekoak eta bar, egia esan begirada zuen gana zuzentzen denean zuzenean, osea da zaurgarritasuna, esaten dugunean ez dakigula zer egin edo, da ni sentitzen naiz guztiz biluzik eta seinalatuta, eta ja nik sentitzen detena da mundu guztia begiratzen ari dena niz egiten ari naizen, gero hori epaitzeko edo erabiltzeko edo, bueno, orain bizitza kolokatu nau puntu batean eta egia esan ez naiz inor, baina bai egiten detenaiz erabili daiteken ere kontra, ez? Orduan, ni sentitzen detenean hori ikusgarritasun hori lortu detela edo dakadala leku batean, zaurgarritasun izugarria, ze hor ja hasten naiz performance bat egiten, baina ez dakit nondik, ez dakit nor naizen ere ez, eta sentitzen naiz galduta, eta mina pixkat bai sentitzen detela. Orduan, azken galdera bai egingo nuke, min hau sentitzen duzun min hori, porque batzutan bada mina, ea transformatzen lortu ezun, edo kokatu ezu beste leku batean. Bitu adibidez, uste, kolokatzen ikasi duan bezala beste emozio batzuk, uste, sozializatzen aitzenean, eta ikusten duanean nire burua, azpitik batez ere ikuspegi transfeminista batetik ari nezelako sozializatzen, horrek eragiten didana, oraindik inpaktu handia du niretzat. Osea, armairu, bitu uste dudala, armairutik ateratze prozesu nirea aspaldi izan zen, eta sozializatu izan naiz beti horrela, eta horrela sozializatzea erabakitzen dut, baina oraindik pixo handia du armairuak. Nirean ez egiten dudalako, baizik eta horremik nabaritzen dudalako, armairu egiten badet zigor bat aplikatzen diodala nire buruari, armairu egitearen, eta ordunetzea nahiko ausarta, eta sozializatzen zera orain gizon bezala, eta zuk ez ez nahi hortik jendeak zu irakurtzea, eta orduan zigor bat egiten diot nire buruari, baina gero aldi berean, bilatzen dut aprobazio maskulino handia, beraien nire LGTB identitate horren onarpenean, osea, aprobazio bat egiten badute nire identitate sozializazioarekiko, pila pozen naiz, jairutzen zikit super jatorrak, baina aldi berean, nabaritzen badet, eraso naiz eta txiki bat izan, baina nire gorputza jartzeko moduan, horrendikan
pila batera egiten dit. Eske nik nabaritzen dut asko, oraindik armairuak pixa handia daukala niregan, osea, nik askotan egin dut batean, minutu baterako inkluso batean bufanda jarri burruan eta kendu belarretakoak eta berriz jarri, superazkar, bueno, nada que no sepa, batez ere tipek eraso fisikoa jasotzeko estrategia guzti horiek, nago ez erasmatzen ari, evidentemente, baina bai nabaretzen eta askotan, gorputza jartzeko moduagatik ausardia bat atxikitu zaidala neri edo horren ikuskera bat dago, eta oraindik nabaritzen dut, osea, igual depende ze kale den, eta ze espaziotan agon, eta zenbat jende den, aldu dala nire sozializatzeko modua 20 minututan aldatu. De repente orain masere, de repente orain belarretako norbait ikustea horrela, de repente pasako ez zubia eta ardun, jo que se jartzen ditut, eta gero kentzen dut, eta gero boltsoa batzutan inkluso eskutatzen dut gehiago. Bai, uste eraso bat edo onarpena ez jasatzearen beldurrak kolokatzen hauen zaurgarritasun horrek oraindik pixo handia daukala niregan, eta onartu behar dut, eta udariketa bat nik egin dudana asko, eta da queer bizitzak ditugun neinean, queer bizitzak batzutan zaurgarriak dira, eta zaurgarritasunean egoten ikasi behar dugu, beste bizitza eredu batzuk dira, eta queer bizitzak batzutan izango dira arrakastatxuak, eta beste batzuk ez, baina ez zinaiz beti harremandu arrakastatik, eta hori asumitu behar diot nire bizitza eredu hori. Batzutan ez naizela arrakastatxua izango, ez nire pertzepziotik, baizik eta besten pertzepziotik, eta hor zaurgarri bihurtzen naiz, eta hori onartu behar diot nire buruari. Ba, begira, orain ni jarri behar naiz pixka bat zaurgarri eta esan behar gauza bat inork entzun ez nahi duena, baina denboraz pasau garen mordo bat, eta hemen jarraitzu genezakegu hitz egiten, porque gozada bat izaten ari behar, eta benetan, osea, hitz egingo gau kamaratik kanpo, baino, amaitu behar gau, denboraldia zare gure azkenengo gonbidatu mila esker etortzeagatik, denboraldi honetan. Ni unkitu naiz pila bat, uste dela elkarrizketa sakonena egin dutena. Wow, con todo, Beti, a poner la cuerpa, Beti hola gorputza jarretzen. Denbora pila pasatzen dugu elkarrekin, eta uste eta izan dela sakonena. Oso ondo, ze ondo, eske gorputza jarri barra, bale? Osea, gorputza jarri bar da, porque bestela peña batek bakarri jartzen du gorputza, eta gorputza gauzen alde jarri bar da. Total, daukagu zuretzat bi ardura, azkenean, bata da, bigarren denboraldiko lehen gonbidaturako, kaixo, galdera bat utzi behar dezu, eta erantzun behar dezu aurreko gonbidatuaren galdera, eta aurreko gonbidatuaren galdera, Ametxaran gurenek egindako galdera, zen hau. Zein da gutxien erantzun nahi izango zenuken galdera, oraintxe bertan. Bizka buskaboka, Amets. Bota ezagezu, baina ez dezu. Vale, gutxien erantzun nahiko nukeen galdera zein den. Orduan, galdera hau izango ez balitz, zein da gutxien nahiko zozuna. En plan, vale. ¿Cuánto pesas? ¿Cuánto pesas superona? Zintzotasun ariketa bat egiten. En plan, egia esaten. Egia esaten. 2 punto. Vale. Zema jenderekin liatu zeren zure bizitzen zehar. Betele. Eta orain esai guzu, zenbat jenderekin liatu? No, broma da. Bale, oso zaurgarria zeure partetik, eta orain hori daukatzu ardura usteko gure bigarren denboraldiko gonbidatuari galdera bat. Eta bitartean kantatxo bat, utzi, izteko denboraldi hau. Eta elkarrizketa polita hau. Promozionatzeko gurasun guztia. Baldin magazu zerbait. Jendia izur Instagrama emoteko. Horemik ez zinez zer promozionatu. Osea, ni taz aparte, no? Igual aurrerago, egongo naiz posizio batean edo gauza bat egiten halko dudan promozionatu zerbait. Wow. Vale. Etorriko zea berriro ordu. Osea, kriston jaipa jartzen ari naiz, baina, bueno, sin más, orain bertan motinago gauza batekin, gauza batzu probatzen ari naiz, eta ez da liburu bat, por si acaso, bai, norbete galetu zian, horrekin. Naiz youtuberra, ez da liburu bat. Baina, bueno, orduan, noiz baiten alko dute igual, zer repronunciatu, bestela, ez errez, biazta. Gatorrak izan gurekin, ez hori da nire promozioa. Vale, eta horren... Zaurgarrien jartzen zaituen kanta bat. Itxasoari begira, Benito Lertxundi. Eta horrekin, Benito Lertxundirekin, ezaten dizuegu agur bai zuri, bai gure entzulei, urrengo denboraldi arte. Bai, eskerrik asko. Bai. Gozada bat izan da maitia. Agur, agur! Agur!